espirituan bazen zenbait pertsu, oraino den guzia etzera ituztu. Zertaz dudan solasa emazue kasu, esplikatuko baitut hal bezain justu, zahar bezain prestu, odola zautoztu, bihotzere lastu, gorputza beraztu. Oraino gazte banitz banuke goztu. Zahar gazten arteko hau da parabola, zuzen esplikatzia ein bat gogor da. Gaztea ez daiteke adin batez molda, gorputza sendo eta azkar du odola. Zahar ez da hola, iragan denbora, etortzen gogora, eta ezin kontsola. Nekez bihurtzen baita zahar arbola. Egunak badoazi, egunen ondotik, ez dira elgariduri, joaiten argatik. Atzo iguzkiaren distira zerutik, egun obela jalgi itxaso aldetik, euria ondotik, azida gogotik, edoien barnetik, hortakoz badakik. Erituko naizela guztiz geroztik.